Bigarren saioan asko zerosoago eta hobeto, bai letraldetik eta bai bigarrena zelako, eta ja berotuta egon gara. Eskatu bezala, denok ezagutzen duzuen hizkuntza batetan abestu duzue. Bai. Zuk uste mesedegarria izan dela? Bai. Erosoago sentitzen gara, ulertzen dugulako, hitz egiten dugunean, eta bai. Horretarako doaz zure aholkuak, betetzeko, onerako. Eskertzen dira aholkoak entzuten direnean. Gala dator orain. Galako abestia erabaki horra izango da. Zerbait berezia prestatzekotan zaudete? Bai, oso berezia. Gurea, euskalduna, peto-petoa, danon gustokoa eta magikoa. Gu entzuteko desia zen. Ez que lehenengoan inglesez eta holan izin den modu ni neutzako zailagoa da. Bai oin oso ondo. Da ni pentsetan dut hori disfrutatu dugula, inoz ez dugu egin holango gauza bat, eta oso pozik. Zerbait oso berezia preparatuko dugu galarako, eta Ibai geratuko da bai harrituta eta gustatuko zaio, ez bakarrik Ibairi, jende guztiari, ze zuzenean gara oso potenteak, bai. Dana ez diztu kontatuko, bestela magia galduko da, sorpresak egon behar dira. Ikusiko zuez, Europe, bai, mundiala da. Irabaztea, zaila, bai. Baina zinezkoa, zergaitik, posiblea da, hor barruan gaude, ez?